Kilometro bat oinez ibiltzen, kilometro bat oinez zapatak puskatzen. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Kilometro bat oinez ibiltzen. Asmatu egin behar da. Erreza jarriko dizuet. Adi, hala ere, pentsatu pixkat. Zu bere gainean, kipitapa, aurrera. Kipitapa, atzera. Bera, zure azpian, geldirik ordea. Zer ote da? Ideiarik ez? Seguro? Nondik ibiltzen zara zu, zeren gainean? Bai, lurra eta lurraren gainean zer dago? Hori da, bidea, hau pasu artista, ondo. Izan ere, gaurkoan kontatuko dugun ipuinak, honako izenburua du. Inora etzi joan, bidea. Jani Rodari idazlearen ipuin ederra. Jani Rodari idazle italiarra orain dela 100 urte jaio zen. Honezkero hilda dago, baina bere lanak hortxe ditugu liburutegian gozatzeko. Honelako ipuin txikiak, ipuin luzeagoak, eta baita ere, idatzi zituen trikimailu pila bat, denok ipuinak sortzen trebatzeko. Gaurkoan kontatuko dugun ipuin honek, eramango gaitu, inora etzi joan, bide batera, baina agian lekuren batera iritsiko gara, zeren bide guztiek lekuren batera eramaten dute, ezta? Horretarako egin ziren. Entzun nahi? Presta gaitezen beti bezala, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak, tente, min gainatera, eta zuloan gorde, trispas. Ni kontari, eta zu, entzule. Neska mutilok bazen behin, herri txikia, hain zen txikia, non 3 bide besterik ez zituen. Bide batek, udaletxera eramaten zuen. 2. bideak, elizara zeraman, eta 3. bidea nora ote zigoan, 3. bidea hartu ezkero, herritik atera egiten zinen. 3 bide besterik ez, 3 eta nahiko. Baina ez, bazen bideska bat, elizara zijoan bideari nahiko lotuta, txiki bat, bide zior bat, 4. bidea deituko dioguna, inor joaten etzena. Herri hartan, bazen mutil bat Martin izena zuena. Eta gure Martini izugarri gustatzen zitzaion galderak egitea, gauza jakitea, dena jakin nahi zuen. Bai ez zuek ere horrela ibili, gauza galdetu eta galdetu, zergatik hau, zergatik bestea. Martin ere horrelakoa zen. Ama, zergatik ari du euria? Aita, zergatik ni naiz mutila? Ama, zergatik ematen dira musuak pertsona maite duzunean eta ez, bastakit, ostikadak? Beti galdezka, hainbeste galdera egiten zituen, non deitzen zioten Martin Zipote. Zipote hitzak astuna esan nahi du, astuna, iguna, iguengarria, aspergarria. Eta gure Martin Zipotek egun batean ikusi zuen 4. bide hori, bideska hori bazela. Eta aita eta Mari galdetu zien, handikan abiatu baino lehen. Aita, 4. bide bat ikusi dut, elizara doan bideari lotuta, haren ondotik pasatzen dena. Nora doa, nora eramaten du? 4. bidea? Nere ustez, bide horrek ez dara mainora. Lekuren batera eramango du. Ez dakit. Galdeiozu aitonari ere galdetu zion. Aitona, 4. bide horrek nora darama? 4. bidea, baina ze bide eta ze boda, baina ze esaten ari zera, herri honetan 3 bide daude betira nini jaio nintzenetik, hombre, Orduan osabari, izebari, amonari, denei galdetu zien, eta denek esan zioten, herri honetan betidanik 3 bide egon dira, ez txorakeriarik asmatu. Eta bideska hori, ez dakit, horrek ez dara mainora. Baina Martin Zipote etzen lasai geratu, eta erabaki zuen,
inork ikusten ez zuenean, bidexka horretatik abiatzea. Igande goiza zen, aita ama lo zeuden, prestatu zuen txorizozko gitarteko bat, hartu zuen ura, sartu den amotxilan, eta etxetik atera zen, isilik, ireki zuen atea, gurasoak ez esnatzeko, eta oinez hasi zen, kilometro bat oinez ibil, kakazarra, motxila haztu zait, atzera, kilometro bat oinez ibiltzen, sartu, hartu zuen motxila. Kilometro bat oinez ibiltzen, kakazarra, haztu zait atea iztea, atzera. Aurrera, kilometro bat oinez, kakazarra, komunetik pasabarra dut, kilometro bat oinez. Komunean egin zuena ez dugu kontatuko, hori zuek imaginatu. Komunean egiten duzuena. Eta azkenean prest zegoenan abiatu zen 4. bidexka horretatik. Hasieran bidea istua zen. Kilometro bat oinez ibiltzen, kilometro bat, baina gero zabal, zapatak puskatzen, gero hasi zen. Aldapagora. Kilometro bat oinez ibiltzen, gero maldabera. Kilometro bat oinez zapatak puskatzen, Eta horla, halako batean, errekasto batera iritsi zen, erreka txiki batera. Eta bidea desagertu. Baina Martin Zipotek ez zuen etxi, keba. Bilatu zuen deserleku bat, ireki zuen bere motxila, txorizozko bokata jaten hasi. Eta halako batean ikusi zuen, txakur bat hurbiltzen ari zitzaiola. Pusketa bat eskatu zion goxo txakur horrek. Eta Martinek eman zion, bai ala, zuek emango zenioten? Bai jatorrak zuek, tak, eman egin zion. Eta beste bat. Eta orduan, txakurrak eskerronez egin zion horrela. Errekastua zeharkatzen lagundu zion, eta gero, naiz eta biderik ez egon, eraman egin zuen. Lehendabizi, aldapagora, gero maldabera, zigizaga, eta luze ibili ondoren, sekulako gaztelu handi baten aurrera iritsi ziren, txakurra eta Martin. Gaztelu zaharra, arrizko paretak zituena, goroldioa hartuta zegoena, goroldioak hartuta, untza ere bazuen, eta Martinek, atea jo zuen. Eta ireki zioten. Ireki ziren atetzarraiek, ton. Gaztelu handi hartan, bazen emakume bat, ederra norabide guztietan, altua, zabala, ederra, baita atsegina, alegia, erregina zen, gure emakume hori, eta esan zion, kaixo Martin, ezagutzen nauzu? Bai, Susana Martin Zipote herri guztiak ezagutzen zaitu, galderak egin eta egin dabilen mutila, ez zenuen sinestu 4. bide horrek inora etzera mala, eta onaino iritsi zara, bebazu. Gora, inorez da inoiz onaino iritsi, horregatik altxor bat merezi duzu, hau sartu zarelako, sartu eta ikusi nahi duzun guztia hartu dezakezu, eraman dezakezun guztia bintzat. Ta Martin hasi zen, dardarka zer hartu etzekiela, izan ere gaztelu eder hartan, bazeuden, sekulako gauza ederrak, bazeuden jostaiu zoragarriak, bazeuden liburu politak, bazeuden txokolate fin goxo-goxoak, bazeuden urrezko txamponak, eta izan zuen guztia poltsa batean sartu, motxilan eta poltsatxo, erdi kutxa batean edo sartu, eta holaxe, eskerrak eman eta gero, berriz ere etxe aldera abiatu zen, hasieran txakurrak lagunduta, maldabera, maldagora, zigizaga, eta antxe, errekastoan, elkarri agur esan, eta aldegin egin zuen txakurrak. Baina Martinek bazekien nola itzuli. Eta antxe berak ere gora, bera, zabal, estu,
iritsi zen herrira, motxila karga eta baita altxorra eskuetan zeramala edo zekarrela. Herriko jendeak ikusi zuenean, batez ere antzeuden umeak plazan jostatzen zebiltzan neska mutilak, hurbildu eta esan zioten, Martin, zer da hori? Hau, altxor bat? Altxorra? Eta nondik ekarri duzu? Nondik? Gaztelutik. Ze gaztelutatik? Laugarren bidetik joan da iristen den gaztelu handi hartatik. Zein da laugarren bidea? Herri honetan 3 bide besterik ez daude. Baietz, Elizari pegatuta dagoen bidezka hori hortikan abiatu behar duzue. Neska mutilek bat ere pentsatu gabe, korrik abiatu ziren bidezka horretatik, gora bera. Eta hoen galdera bat egingo dizuet. Zuen ustez, altxorra lortu zuten, bai ala ez? Bai? Ez? Nork uste du baietz? Nork ezetz? Ez, eskutsik itzuli ziren eta oso haserre. Izan ere, neska mutiloiek ez zuten txorizozko bokaiorik eraman, orduan txakurra esitzaien hurbildu. Edo agian baten batek baldin bazuen, ziur naiz ez ziotela txakurrari ez ere eskaini. Eta danak itzuli ziren hola. Zapuztuta, ez da? Ta neska mutilok, ipuin honek badakizue zen mezu daraman. Ipuin honek esaten digu, altxor batzuk, gauzak lehenengo aldiz egiten dituzten batzuentzako besterik ez direla. Ez dut esan nahi, lehenengoa ez zuei badakit asko gustatzen zaizuela, beti lehenengoak izatea. Heldu hoi askotan ere bai, hori ere gure artean. Baina ez, esan nahi duana da, ausartu egin zen, gure Martin ausartu egin zen, ez ezaguna zen bide batetik abiatzen, ezta? Ausartu egin zen. Orduan, nolabait, ausartentzako altxorrak edo direla hoiek, gauzak lehenengo aldiz egiten dituzten hoientzat direla, fruitu goxo hoiek, gauza on hoiek, ez da, etekin hoiek, ez beti dirua, ez, gauza onak. Eta lehenengoa izan zena, gure Martin izan zen, baina Martin oso jatorra zen, eta ikusita denak esku txikitzuli zirela, zer egin zuen, egin zuen partekatu. Eta esan zien, hurrengo batean, txoizezko bokaio eraman, eta itxoin txakurra azaldu arte. Auskalo kaso egin ote zioten, ze ziur naiz neska mutil hoiei ibiltzea ezitzaiela gehiegi gustatzen. Zuetako batzuei ere ez? Ez dakizue segaltzen duzuen? Horrek ere sekulako altxorrak ematen dizkigu eta... egun hauetan seguro bazabiltzatela uzten digutenean. Eta holaxe, hau ala bazan, ala ez bazan, sar dadila, kalabazan. Eta atera dadila, zure bidezka ez ezagunen batean. Eta gustatu bazaizu, zerbait egin beharko duzu, ezta? Eskerrik asko! Gaur, nire sagutxulotik kontatu dizuet, liburutegian kontatu beharrean. Hemen dena bilduta txikia da, zuen etxe txoko goxo eta txiki batean, ipuinak entzuteko moduan pentsatua. Beste bat arte, ondo izan! Aio, artistak!